Elkarrekin egin dugu bizitzako idea. Zugandik jaso dut nik gaur eguna izena. Bion artean idatziko dugu historio bat, hiri euskaldun honen etorkizuna. Barrena entzun ditut milaka berba, hizkuntza zaharrak berri egin dituena. Lehoian horroak baino ozeanago, egingo dugu euskaraz bilbotarro. Begira nazazu, esan maite nauzula, enaizera Juanlu etorri da Galiziari. Bueno, da hemen bizi da, baina gallegoa da bera. Orduan berak aurkeztuko dau tromboia gallegos, ¿vale? Es muy parecido galego-castelán. Non é tan difícil como euskera. Esta semana é semana do euskera. Sinto, levo aquí 15 anos traballando en Euskal Herria e non sei falar euskera, tedes que perdonar. Vou intentar explicarvos o que é este instrumento de vento metal, pero vou facer unhas preguntas a vos, vale? En vez de decirvos eu a vosotros cantas partes ten e como funciona isto, vou vos preguntar se me podedes explicar cantas partes ten este instrumento que se chama tromboia, ou trombón en castelán, vale? Cal é a outra parte que forma o trombón? Non ten dúas, mira. Isto é un tornillo que ten aquí, que desapretamos, porque isto non se pode levar na mochila, sabes? Hai que desmontalo. É unha vara diferente, vale? Ok, entón unha parte, dúas partes e tres partes. Oinua da oso desberdina eta kainen be bai. Baina gero jartzen duzu instrumentoa.
Sentitzen duguna zuei barneratzeko, jakinparen melodiak zuen eskaintzeko. Bizi naiz, mendiaren tontorrean, kobazulo batean. Bizitzako bidea Zugandik jaso dut nik gaur eguna izena Bion artean idatziko dugu historio bat Hiri euskaldun honen etorkizuna Ezagutzen duzu, ekolako biolina? Hemen honen eta honen ezberdintasuna. Koloreaz aparte. Forma eta
Soinua. Batek duela kutxa eta bestea ez. Kutxa. Bai, eta gu jarraitzen dugu olakoak egiten. Musika klasikoetan, kontzertuetan eta guk aztertzen dugu soinua nola ataratzen den leku bakoitzetik. Eta askatzala jartzen baduzue? Edo kanpoaldea, edo kasu honetan egin dugun bezala, lehenengo kanpoaldeari forma eman, egurrakan janda, erabiltzen ditugu trintxak, erabiltzen ditugu zerrendak ere bai. Honek dauka balore estetikoa, baina estrukturala ere bai. Frekuentziak nola, adibidez, oin isilik deno? Gutxi gora bera, hori da gure entzumenaren gaitasuna, frekuentzia horietan nola bakoitzea, frekuentzia bakoitzea. Bai, zaldian gilea da. Eta hau? Instrumentua saltze ditugunean oso txuri dauz. Eta argiaren ondorioz, hau izan dira 2 aste inguru, jarri da kolore honetakoa. Berak ja egin du prozesu guztia, aurrekoa, zaharkituta moduan. Ematen du zarra dela, baina benetan iaz egin zen. Bolutaren apurutako bolut izan daiteke, eta hemen beste gurzati bat. Orduan, izango zen hemen forma bat bilatu, hemen berdina, jarri, itxatzi. Erabili daitezke plantillak edo begia landuta. Eta zu jakin, noiz dan, hauek izan daitezke leunak, horrek direla leunak, edo kurbatuak ere. Kasu honetan, hemen berriro ere trintxekin lantzen dugu terraz. Eta goaz kentzen, egurrak berdinarekin. Egurrak aldaketa jasan ditzake ezetasunarekin edo denborarekin. Salma ez duen eta nire ez. Uste duzu ez horrela, Jose. Horrekin egin dugu bizitzako idea. Zugandik jaso dut nik gaur eguna izena. Bion artean idatziko dugu historio bat. Hiri euskaldun honen etorkizuna.